Bueno, horretik ikusia genuen bideotxo bat, Josebaren aurkezpena egiteko, edo, bueno, bentsate, lehendabiziko hurbilpen bat izateko, eta orduan gutxi gora bera bat zekiten, musika esperimentala ere lantzen zuela, beste mota batzutako musika lantzen zuela, eta ongi ikusi izan ditut, uste dut oso interesgarria dela beraien dako ere, musikari bat gelan sartzea, berarekin aukera izatea hitzaldi bat izateko, galde gauza galdetzeko, berak ere bere sormen prozesua edo nola lantzen duen ikusteko, eta, bueno, ba, erreferente hauek gelan ere sartzeko. Armatiro pun denek solas eta solas ezin elkarri entzun. Nik egin ditun gitarra ikasketak eta nire burua daukat gitarrista moduan gehiago ezautzen didatelako gitarrista moduan jende ezagunarekin jotzeko edo. Eta, bueno, horixe, nik oraintxe bertan diska bat grabatu dut ere bai, nire kantuekin eta nire ahotsarekin. Orduan, gitarra jotzez aparte ere bai, abesten dut. Egoa aize zarrak kanpora. Diska bat, ja, guztiz atontzeko edo, lagunei deitzen diet eta ekartzen gara normalean nire taldean daukat bateria bat, beste gitarra, nirekin batera, osea gara bateria, bi gitarra, bajo bat eta nik abesten dut. Orduan egiten duguna da lokal ensaiora jun eta hor ensaiatu gehiago edo gutxiago, baina kantu horiei forma eman, ez? Musikariak ere sortzen dute bere arregloa deitzen dena edo konponketa, zuk kantu bat jotzen alduzu mila modutan, erran bezala oso azkar edo oso mantxo, orduan hor lokalean aukeratzen duzu ze forma eman nahi diozun kantuari, bai? Esaten duzu, bueno, ja badauzkat diskoko kantuak prest, forma nahi duten forma badute, orduan, orain, joango gara, grabazio estudiora, eta hor grabazio estudioan, hori erregistratzen da. Urte argitan, ta ibortzetan, jada soberan, ni beti gazte hilotz lerdena, James Dean bezalaxe abudo duaiena. Lehenengo, normalean grabatzen da bateria eta basua, ematen dutena da oinarri bat. Bateria eta basuak ematen dutena izaten da oinarri sendo bat. Eta gero, gure kasuan, gitarrak grabatzen dire. Gitarrak ematen dutena dira notak. Bajoa eta bateria gehiago izaten da erritmoa. Eta gitarrak izaten dire gehiago melodiak egiteko. Normalki grabatzen da lau gauza horiek batera edo individualki, baina behin gauza horiek eukita, orduan sartzen dire diskoa bukatzeko ahotsak. Eta behin ahotsa daukatzunean, dena grabatu duzu eta hor egiten dire nahasketak, mixak edo. Eta horrela egiten da disko bat. Faltan botatzen dut igual pixka jarraipen handiagoa izatea, ez geratzea saio bakar batean, baizik eta aukera izatea bestelako musikariak ezagutu eta beste ikuspuntuak eta lan egiteko moduak ezagutzeko, ez?
baino oso interesgarria beraiek holako aukera izatea eta musikariek ere, ez? Nik uste dela pixka bate bi aldetara begira, ba beraiendako auspoa da eta ikasleendako ba aukera polita beraiek ezagutzea eta beren lana ezagutzea. Estudiora sartzea oso gogorra izaten da momentu askotan, porque hor entzuten duzu dena, entzuten dituzu zure akatsak, hor agertzen dire zure inseguridadeak, porque pentsatzen duzu, kantu hau lehenago gustatzen zitzaidan, baina jendeari gustatuko zaio kantu hau, ez dakit, eta letra hau ongi egin dut, eta akorde hau zago desafinatua, eta gainera zaude gela itxi batean, eta horrelako gauzak etortzen zaizkizu burura pila bat.